abioiak eta zehatzen zian nion, etxe zuten, kanpana jotzen zituzten. Urruti zian nion, banaka, banaka, taaan, mantzo, mantzo, taaan, da, ole etxe zuten. Eta inguratzen zian nion, azte zian, tintan, tan, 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 tan. Da, en ginen refugitxo bat, etxe onduen, refugitxo, eber. Horak egin, zulo baten da entxe sartzen ginen. Azte zanien zirenies joten, baintxe. Refugio, para nada, refugio, baina. Etorre ziren abioiek, ez da, lauero, bostero, dana, da guzeko lukuzi bez abioiek, umie genien da. Da, hasi ziren horan bombak, botaten. Durungun be bota abizan bombak, da Gernikan. Bombak goitxu bera, da ni azpizien. Osa, duneko bombardaketa. Da, ondo gogoratzen az gandera, nik hiru urte neukesan. Baina itxurie, ba, ez da, ipanei gain jasora gogorra izaten da hori, ba, buruen dekotu, argi, argi, argi dekotu. Ez nik askuen da, ama etorri, duren gora joen, ez nik egemon dutea. Dene, jenti dinue bidurtzarra dauela, ba, erregularre barato, zeo zer arioplanuko, den zei da arioplanuak. Beratzik inguruen buelti hilabien. Dokei edan eta Elisan, Andre Maizako harrapua bien. Bai, da, hainbat, ez da izen bat izien, be. Gezin estazinu atako bien, ferrokarrilea. Eta banke moltsu batzuk eta kasak, kanposanturentza koseko bilurreaz, jenti hainiketan, da kasak ametrailetan, ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta, hori nego ikusi da bete. Astelena izen zen, da jente asko Gerniken, jente asko Gerniken. Hande plazara, plazara joateko. Baze Gerniken plazia handi zaitxe zen orduen, astelenetan, oin be bai, beha orduan handi zaba. Da, zerak, handrak, hilge, daztoak etzabakarrik. Guri jauzi egun 8 metrola bombia, armia bota ban, gure egon zen pinueri erramak endute dana jauzi egon ganera, belarrile, eutze, eusbe, da antxe, laulagun egon gine azpizien, da, jo, nio. Hene handik pasetazkin abioiek, hene, urre urretik. Da, gu baino apurtzu eta berau, argola azpizien onzien kuadrile bat, da sortzi zienan. Sortzi. Da, handik arbolaz pitzik esatezkoen. Ubiek ezin zirkinik egon geldi, egoain txepio. Geldi bardatxuan azpizien, hori xedekot gogoan. Etorte ziren behatzi, joate ziren. Beste behatzi etorri, joan. Bota. Hala, nalakan egarrez, errezetan, bueno, zan, gabera gaututo, ja. Bai, gaututu, ja, kabeza nien, ja, Garnik zuten osan da. Gero terren du nien, aizen za kuadrua. Zututu erre guztitze. Negarra, zarata, ikusi zuen nire familia, ikusi zuen nire nebak, nire iztek, dana negarra esan.